Compañeros, vamos acabando, por favor. Bai, bukatu mesedez, lankideok. Chicos, que vamos justitos con la rueda de prensa. Denbora gutxi daukagu eta, mesedez, Por favor. goiztu gabiltza. Hola, buenas tardes. Kaixo, arratsaldeon. Vamos a dar comienzo a una Hasiera nueva rueda emango de prensa diogu, del Festival de San beste Sebastián. prentsaurreko Como sabéis, vamos a bati, presentar The Last Showgirl, zinemaldiaren que es una de las barruan, The Last Showgirl programadas aurkeztuko este dugu año en la orain, sección oficial aurten a sail ofizialean competición parte hartzen del ari festival. dena, Para presentarla lehiaketa contamos con barruan su horretarako directora, zuzendaria Gia daukagu Coppola, hemen, y con Gia su Coppola, una de sus actrices, eta Pamela Anderson. aktoretako bat, Como Pamela sois muchos, Anderson. abro directamente Asko el zaretenez, turno de zuzenean palabras. hitza emango Primera dizuet. ayuda para Jon, por favor. Jonek mesedez, galdera bat egin nahi du. Hola, buenas tardes. Kaixo, arratsaldeon eta zorionak filmaren gatik, asko gustatu baitzait. Normalmente en las películas hay producciones sobre las showgirls. Showgirli buruzko produkzioetan, gehienetan, ikusten dugu, era jakin bateko mota jakin bateko showgirlak ikusten ditugu. Nik ez dut horrelako filmik gogoratzen, ez pertsona bera ezaugarritzen duena edo adierazten duena, erakusten duena. Eta jakin nahi nuke, ea hori izan ote zen horregatik gustatu zitzaizuela proiektu hau, eta bide batez nolakoa izan zen elkartzea, zue biok elkartzea. Nik beti filmatu nahi izan dut film bat Las Vegasen, eta nire lehengusuak Kate oso gustuko du hiri hori, Las Vegas, eta ark esan zian Jubilee Showgirls taldearekin egon zenean eta ikuskizun hori bukatzera zijoala jakin nuenean, interesatu egin zitzaidan, ez? Arte mota hori jada ez zaio jendari hainbeste interesatzen eta uste dut kalitatea handia dagoela hor, adibidez jantzien diseinuari dagokionez eta asko interesatzen zitzaidan. Showgirl horiek simbolo moduko bat dira Las Vegasen. Eta jada ez da horrelakorik geratzen. Eta orduan iruditu zitzaidan oso simbolikoa zela, alde askotatik gainera. Pertsonaia interesgarria gertatu zitzaidan. Eta ni pentsatu nuen ez zegoela beste inor hori egin zezakeenik, Pamela besterik ez. Haren irudia ikusia neukan eta zerbaitek erakartzen ninduen beragana. Eta orduan dokumentala ikusi nuenean jakin nuen Shelley berak interpretatu behar zuela. Saiatu nintzen bera ezagutzen eta azkenean berak deitu zidan eta esan zian film hori ikaragarri gustatzen zait eta egin nahi dut eta nik esan nion tira nik horixe nahi dut zuk interpretatzea. Beraz, horrelako, elkartze bat izan zen. Kaixo, Jose Manuel Romero, zer katetik. Zuzendariari galdetu nahi diot, zenbateraino uste duzun duintasunari buruzko film bat dela langile klasearen duintasunari buruzkoa, hori ikusten baita film osoan zehar. Eta Pamelari galdetuko nioke, ia, ze puntutan aurkitu ote zenuen nolabaiteko lotura bat, konexio bat, dantzari baten eta aktore baten kasu horretan, ondo ulertua izan ez tala edo sentitu ote zenuen eta Hollywoodek nola tratatzen dituen bere antzezleak, bere aktoreak. Bai, egia da paralelismo algo asko daudela hemen, ezta? Emakume izateagatik, beragatik, ze askotan gizarteak mugatu egiten zaitu, konfinatu egiten zaitu, eta nola jardun behar duzun ama zarelako ala ere lanean jarraitu nahi duzunean, ezta? Beti kontatu izan dut hori, ama bat eta alaba bat dagoen istorio bat. Pixka bat galdu dut, aria galdu dut hor. I guess I relate to it in just the confines of being a woman and being a creative and so many times. Emakume izatea eta sortzailea izateak eramaten nau posizio batera non
arteak ez dizun bueltatzen, zu sentitzen duzun maitasun hori, ez? Eta beraz, bakoitzaren adina edozein dela ere, bueno, ametsen bide horretan, ametxe horien alde borrokatzen jarraitu behar duzu. Tira, niri papera asko gustatu zitzaidan, eta bueno, oso gertuko egin zitzaidan. Gidoi ikusi nuenean, benetan harritu egin ninduen, ze inoiz ez zidaten horrelako ezer eskaini, eta gustatu zitzaidan baita ere ama alaben arteko harreman hori, nola kudeatu zure ametsak eta negozio hori, eta alduzun honena ematea. Eta, bueno, hunkigarria izan zen, bueno, proiektu honetako parte izatea eta paper hori jokatzea. Zorionak, Giari galdetu nahi nion, edo aipatu nahi nion, nola Pedro Almodobarri galdetu ziotela, ea inoiz bere talentuaz zalantza egin ote zuen. Nik zuri galdetu nahi nizuk hori. Inoiz zalantzarik egin duzu, izan duzu zure talentuari buruz, batez ere zure familia zinemaren historiako parte dela jakinda. Bai, sortzailea izateak ziurgabetasun handia ekartzen du. Eta ona da entzutea, Pedrok ere zalantzak izan dituela, bere bilbidean zehar. Baina garrantzitsua da aurrera jarraitzea. Aurrera egin behar duzula. Eta ahots ezkor hori ez entzutea, baztertzea, ez? Eta nire inguruan eta nire familian aholku ederrak emango dizkidan jendea badaukat, eta beste sortzaileak ere bai, baina nik uste dute artista guztiek badutela ahots hori, ez? Beren baitan, beren buruan, ez? Eta pixka bat ziurtatu behar duzula aurrera egin behar dela. Zu nola sentitzen zara? Bueno, nik zalantza egin dut eta askotan egin dut zalantza, baina esango nuke horrek zara matzala, ez? Nolabait bizirik dara matzula barruan zerbait, zure buruagan sinetsi behar duzu eta horrek aurrera eramango zaitu. Ze, bueno, zaila da besteak ez dakit nola salkatzea, edo horrelako etiketak jartzea, baina aurrera jarraitu behar duzu. Bai, zugatik egin behar duzu. Ni harro nago film honetaz eta gustatu egiten zait, eta horrek bete egiten hau. Beraz, hori baikorra da eta, bueno, gustatzen zait beste batzuek konektatzea. Gia, atzo ikusi nuen filma eta esan nahi nuke bueno, beste pelikula, beste film batzuk etorri zitzaizkidan burura, ez? Eta tradizio bateko film bat izan daitekela uste dut. Zenbateraino da pertsonaia heroiko bat Shelley protagonista, eroe soziala ote den, eta gero zinematografia zoragarria da, nola egin duzu lan alde artistikoarekin. Bigarrenetik hasiko gara. Lehenbizikoari erantzutea oso zaila iruditzen baitzait. Otso Metapiok Palo Alton lan egin genuen, betiko laguna gara, eta orain zinematografo zoragarria bihurtu da, eta estimatzen dio nirekin lan egitea, baina argi zegoen Superamassein egin beharra zegoela film hau, eta horrek baditu arriskuak, baina prest geunden arrisku horiek hartzeko merezi zuela uste genuen. Ikuste dute filma bestera batera ikusten eta sentitzen dela digitalean lan egin beharrean. Lehen galderari dagokienez. Ez daukat erantzunik, behar bada galdera hobea izan diteke zuretzat. Wanda niri gustatu zitzaidan. Bueno, ez dakit, badirudi, bueno, ez dakit oso ona da, arekin konparatzea, ez da. Bueno, hau film hau 18 egunetan filmatu genuen eta maitasun lan bat izan zen. Arratsalde on. Pamelari galdetu nahi nioke
bueno, irudipena daukat zure bizitza ez dela beti erraza izan. Zenbateraino horre gauza gogorrak bizi izanak lagundu dizu pertsonai hau egiten, bizirauten duen hori. Baina ahotsari buruz ere galdetu nahi nizuke, ze ahots urratu hori, hautsi hori, horrek benetan inarrosi nau, ez? Eta jakin nahi nuke nola landu duzun hori. I just relate to the character so much, and I really worked on it, drawing from personal experience. Nik bat egiten dut protagonistarekin, bai, nire esperientzia propioa erabili dut, gertu sentitu naizelako, eta bizitza hori artikulatzea ia ezinezkoa da. Nik Playboytik, Baby Watchera, hori dena bizi izan dut, eta orduan, gidoiari begira, iruditzen zitzaidan nahiko gertu zegoela. Shelleyren ahots urratu, hautsi hori izan zen, pertsonaiaren bihurtu zena, hala gertatu zen. Lan asko egin genuen eta oso azkar, beraz ezin zen gehiegi pentsatu, ez? Besterik gabe pertsonai bihurtu behar nuen eta oso eskerroneko nago esperientzia hori izan dudalako. Ni banekien askoz gehiago egin ezakela, eman ezakela, eneukan galtzeko ezer eta asko erakarri ninduen proiektu horrek, eta behar bada, pentsatu nuen, behar bada hau izango da aukera bakarra horrelako maila honetako zerbait egiteko. Bai, nire esperientzia erabili nuen. Izan dituan esperientzi guztiak, nire ezkontzak, nire aurrak, nire ibilbidea, horrela funtzionatu zuen guztiak eta horrela gertatu zen. Ez dakit, adikzio moduko bat sentitu nuen eta oso divertigarria da. Kaixo, Maria Guerra, Kinotikotik. Pamelari galdetu nahi nioke. La representación del cuerpo gorputza nola erakusten den zure adineko emakume batean. Jamie Lee Curtisekin estena zoragarri bat badago, eta iruditzen zait hor badagoela hausnarketa berri bat emakumeen gorputzei buruz, ez? 80ko hamarkadako emakume sexsymbolaietaz. Nola ikusten duzu ari dela aldatzen gorputzaren ikuspegi hori Hollywooden, emakumeen gorputzen inguruan? Galdera zaila, ez da? Ni bizitzen ari naiz hori, 57 urte ditut. Eta nire bilbidearen parte handi bat lotuta egon da alderdi fisikoarekin. Bidaia bat izan da, baina baita ere horregatik egin dute esperimentu bat egin dudala, geruza horiek danak kendu ditut. Orduan hemen ajola duena ez da jendeak zer egin duen nirekin, baizik eta nik zer egin duen nire buruarekin, grina izatea sentitzea eta postasuna sentitzea oraindik ere prozesuan jarraitzeko, bizitzan aurrera jarraitzeko, eta hori da baita ere beste ezaugarri bat Shelleyrekin lotura zeukana. Berak glamurra modu jakin batean ikusten zuen, eta ikusten zuen baitaren nola amaitzear zen. Asko sensualagoa da niretzat orain garai batean baino, eta horregatik bat egin dugu. Nik beste zerbait ere esango nuke, nostalgiari buruzko zerbait. Film honetan zarraren eta berriaren arteko dikotomia hori ukitzen da, ez? Baina arkitektura aldatzen ari da Las Vegasen bertan, Las Vegas zarraren eta berriaren artean. Eta nik balio handia ematen diet garai bateko filmei, film zarrei, eta Shelleyk ere baloratu egiten du, balio ematen dio arteari, era bat gainera, eta ikusten du nola hori aldatzen dijoan, eta, ez zaio hainbeste gustatzen nola artista gutxiago baloratzen den, balio gutxiago ematen zaion artistari eta haren lanbideari.
sexualegia nola bihurtzen ari diren pertsonaia horiek. Nik uste garrantzitsua zela baita ere Las Vegas egunez ikustea. Lehengo unian esaten genuen, ez? Las Vegas egunez da emakume bat makillajerik gabe bezala, ez? Auskorragoa da, ikuskizunak oso glamurosoak izan daitezke, 80ko hamarkadakoak, eta, bueno, historia oso bat dago horren atzean. Kaixo, protagonistak aurre egin behar dio baztertzeari, errealitate, bueno, bidezkoa ez den errealitate bati aurre egin behar dio. Orduan, nola egin diozue aurre bazterketa horri zuen ibilbidean zehar, bai zuzendariari eta bai aktoreari ere? I feel that oftentimes I dive into projects and the movie Nik business is very hard industry. sentipena daukat, maiz proiektuetan abiatzen naizela eta zinemaren negozioa zaila dela, eta zaila dela bide bat urratzea, bide bat aurkitzea. A project not, I always sort of say loving me back, but it always feels like, rejection is protection, and if you can kind of not, as Pamela say, be bitter about Baztertzen zaituztenean nolabaiteko babes bat hartu behar duzula, baina Pamelak esan duen bezala horrek ez zaitu abaildu behar, ez? Pixka bate onartu behar duzu bizitzak nora antza zaramatzan. Nik uste dut, ezagutza handia etortzen dela horri guztiari zabalik egotetik, ez asko ikasten dela horretatik. Rejection feels like protection. Beraz, bazterketa hori nolabait babes moduan ikus daiteke. Ze film honetan, adibidez, esaten dugu nolabait konstelazioak lerrokatu egin zirela. Aukera batzuk ematen zaizkigu eta guk erantzun egin behar diogu, eta esango nuke taimina, alegia unea, momentua egokia izan zela, unibertsoak edakarri gintuen, elkartu gintuen. Zorionak, Pamela, zoragarri zaude paper honetan, ez dakit, bigarren aldi moduko bat ote da zuretzat, badakit ez denula inoiz aldatu, alde egin, baina tira, halako batean zinema izar sentitzen zara, Rose Bush Pruningen ere lan egitekoa zara, bai, hamarkada batzuk galdu ditut, nire bizitzan. Baywatchetik Broadwayra, ez dakit zer gertatu den hor tartean, ez da, bai, hori da, ez unea, taimina, ez da, osea, zabalik egotea, eta bedeinkapena izan da jiak deitzea, eta ni galdetzen nion, baina zu ziur zaude, ze ni badakit egin dezakedala, baina seguru zaude, ze, ez dakit, oso inspiratuta sentitu nintzen, oso eskerroneko, eta inoiz ez da berandu, ez da, ni une horretan, jardinean egon, lorategian nengoen marmelada egiten, eta baina ez dakit gehiago egin nezakela sentitzen nuen, ez dakit zertako gai naizen, baina benetan oso unkigarria da une hau. Eta benetan eskerronez hartu dut esperientzia hau. Ze ikusten dute egin dezakedala, orain egin dezakedala nire adinean oso unkigarria da, oso kitzikagarria. Hasteko zorionak filmarengatik, interpretazioagatik. Une jakin batean aipatzen da Kellyren pertsonaia ama moduan, ez, bere lankideekin, eta jakin nahi nuke nola lan egin zen duten lankideekin, Brendarekin filmaketa osoan zehar, ze hori dirudizute amalabak. Bai, film honen zati handi bat
lotuta dago familien kontu horrekin, ez da, zein dan benetan zurea odolez eta zein aukeratzen duzun zure lanean, ez? Filmaketan zehar jende horrekin zaude etengabe, horrelako uharte txiki moduko bat da, eta famili moduko bat bihurtu ginen, familiaren etxera joan ginen, erakutsi zigun zopa egiten, eta orduan norbait zenarioak zuritzen ari zen, eta bakoitzak zerbait egin behar zuen sukaldean. Jamie Lee Curtis, adibidez, energiaz betetako emakume bat da, naturaren benetako indar bat da, eta benetan maite mindu egin nintzen, oso gertu sentitu nintzen, aktore guztiekin, antzesle guztiekin oso ondo sentitu nintzen. Bestelako ariketak ere egin genituen, hain lotuta, hain konektatuta sentitu ginen, kasino hartan konfinatuta egotea, leku berean jateak, beti elkarrekin egoteak, horrek horrelako lotura natural bat sortu zuen. Hasteko zorionak filmarengatik, zoragarria izan da. Giari egin nahi diote galdera bat. Nola ekin zenion belaunaldi arteko gatazkari amaren eta alabaren artean? Eta zen mezu nahiko zenuke ikusleak etxera eramatea, harreman horri dagokienez. Tira, ni beti kontatu nahi izan dut amaren eta ama baten eta alaba baten arteko istorio bat. Nire ama guraso bakarra izan zen, eta nik ere alaba bat daukat, eta orduan, ezagutu nahi nuen, beste aldean egotearen hori, ez da. Zeinen zaila den emakumeentzat ama izatea eta lanbide bat ere eukitzea. Oso ezberdina da umen zainketa gizonentzat. Zaila da mezu bat bidaltzea ikuslengana helduko dena. Ikusi beharko da beraiek nola ikusten duten hori, beraien harremanen arabera. Baina filmak egiten dituzunean, nik espero dut jendea hain bakarrik ez sentitzea. Hori da espero dudana. Ikuspegia, femeninoa da, emakume ona da, eta espero dut emakumeak, hor islatuta ikustea eta emakumeen arteko loturak sortzea. Film hau borroka bat da, edo film honetan borroka bat dago, ametsen alde borroka egitea. Eta inori etzaio jola egiten duzun ala bakoitzak bere aldetik egin behar du, borroka hori da. Nik uste dut Las Vegas dela Amerikar ametsaren simbolo bat, eta dana ez da ederra. Beraz, Amerikako jende askori gertatzen zaiona da, entretenimenduaren negozio horretan sartzen dela eta fokuaren azpian dagoela, baina zenbaitetan etzaiela ondo ateratzen, ez die funtzionatzen. Eta noiz utzi behar dituzu albo batera zure ametsak? Ze realitatea hor daukazu, pentsio planak edo erretiro planak, ez daukazu dirurik, ezin zara horretatik bizi, ez dakit horrekin erantzuten dizudan. Maitasuna bilatu behar duzu. Alduzun guztia egiten duzu maitasuna aurkitzeko, zaila da, denontzat zaila da. Baina esango nuke, film honetan esaten dela baita ere, edo adierazten dela denok lagunkoiago jokatu beharko genukela, eta elkarri lagundu beharko geniokela alden guztia. Zorionak filmarengatik. Bi galdetu nahi dizuet, dantza sekuentziei buruz, zen ikuste dut oso ederrak direla, oso koreografia onak dira, bikaina da koreografia.
Eta jakin nahi nuke nola landu duzun hori aktorekin eta nola erabili duzun kamera. Bai, divertigarriak izan dira, estenan oso komplexuak, oso zailak. Zailena izan zen, jantziak nola lortu jantzi horiek Ghibli Showko horiek erabiltzea museoko piezak dira, benetan. Eta, bueno, ikastea ze ordenatan jarri behar dituzun jantzi horiek, eta gero bestalde, elkarrizketak ikusten ditugu, baina tartean ispiluak eta daude, izugarrizko pixua zeukaten pieza horiek, jantzi horiek, eta hori zailagoa izan zen dantza bera baino, esanien beira. Libre sentitu behar duzue, aski sentitu behar duzue, baina kontuz lurrera eror ez daitezen pieza horiek guztiak. Eta denbora asko eman behar zuten pieza horiek guztiak, jantzi horiek guztiak jantzita, eta, bueno, zain egon behar izaten zuten, ezakite argiagatik, eta argiztapenagatik, eta, bueno, azkenean, lepoko mina da izaten zuten. Bueno, koreografo handi batekin lan egin genuen, eta Pamelak jada ezagutzen zuen, eta beraz, aurreprodukzioan, landu genituen, koreografia horiek, dantza horiek, eta orduan tonua ezarri zuen gure koreografoak ikusteko, zein zen ondoen lotzen zena pertsonaiarekin eta espazioarekin. Zorionak filmarengatik, bioi galdetu nahi dizuet. Prozesuan zehar benetako showgirl batzuekin harremanetan jarri zineten, behar bada jada ez da horrelakorik, baina ez dakit bere garaian showgirl izandakoak, ezagutu zen dituzten, eta hori prozesuaren parte izan zen. Eta hala izan bazen, emakume horiek filma ikusi ote duten, eta esan ote zizueten zer iruditu zitzaien. Kate Kirstenek gidoilariak denbora eman zuen Ghibli Showko dantzariekin eta asko ikasi zuen haiengandik, baina Diane Palm Ghibliiko ikuskizun horietako kide izan zen, eta bere etxean egun bat pasatu genuen, eta bertako emakume asko esan zizkigun, eta orduan erakutsi ziguten nola ibili, nola mugitu, eta beraieko oso arroz zeuden arte forma horretaz. Ziurtatu nahi genuen showgirl horiek modu autentiko, benetako batean irudikatzen ari ginela. Oraindik ez dute filma ikusi, baino espero dut emaitzarekin harro egongo direla, nik ere ala espero dut. Kaixo, Pamela, zorionak interpretazio zoragarri batengatik. Nola reakzionatuko luke 25 urteko Pamelak honen aurrean? Oskarretarako izendapen bat entzungo balu? Itzaldirik edo prestatu duzu Oskarretarako? Bai, benetan zoragarri izan da. Bai, gaztetan seguru prestatu zenun horrelako diskurtsoren bat, ez da? Ez dakit nola erantzun galdera horri. 25ekin nork esango zidan niri. Hemen egongo nintzela. Bai, Playboyren historian, ez? Ni Playboyn idatzi nuen, ama hona izan nuela eta parentesi artean Oscar bat irabazi nahi nuela, baina hori txantxa zen. Ez dakit beste galderari bat dagoen, norbaitek eskualtza du, ez? Ez dago besterik? Tira, orduan nik galdetu nahi dizuet, nik zerbait galdetu nahi dizuet. Pamela Anderson daukagu hemen, pertsonaia zoragarri bat egiten duena, baina ere egia da koralidadea, emakume asko dituen pertsonaia dituen film bat izatea, garrantzitsua da, ez? Kariñoaren, maitasunen ikuspegitik, ez da? Elkar zaintzen duten emakume talde bat. Nik uste
dute zinemagile belaunaldi berri bat dago, emakumeen arteko y por otro lado a nivel interpretativo elkartasuna lantzen ari zaretena. esta idea de cómo trabajar. Gero, interpretazio hori dagokionez, nola landu pertsonaia aktoren arteko elkarlan horretatik, ez? Eta nola bakoitzak berten gandi zerbait hartzen zuen. Nola azaltzen den hori zuzendariaren ikuspegitik, baina baita interpretearen aldetik ere. Jo, nahiago nuke beste aktoreak ere hemen egotea, ze denek adierazten dute nola sentitu dira, nola sentitu diren definituta gizartearen aldetik. Esaten diotenean, ikuskizuna ixtear dagoela, eta nola lotu duten hori beraien bizitza pertsonalarekin. Nik banekien hasieratik film honek belaunaldi bakoitza modu ezberdin batean hartzen zuela. Emakume bat nolakoa den 20, 30 edo 50 urterekin. Hori adierazten du filmak. Marianek aipatzen du nola indartuta sentitzen den bere lanbidean, eta hor nola Marianen kontra joten zen Shelley zergatik bizitzak alboratuta bezala zeukalako, eta orduan gogortuta zegolako, ez da? Orduan Shelleyk bestelako tresna batzuk zituen, bestelako mekanismo batzuk zituen bizitzari aurre egiteko. Pixka batek gogoratzen saiatzen ari naiz galdera osoa. Adin ezberdinetan gauzei modu ezberdinean aurre egiten diozu, eta berdin showgirlen ikuskizuna bukatu zenean, dantza bat izan zen. Benetan horixe izan zen, dantza bat, eta hori ala izan zen Giaren gidoiagatik. Badago beste gauza bat, oso deigarria Giari galdetu nahi nioke, hau. Zuzendaritzaren ikuspegitik eta kamerari dagokionez, film hau ezberdina da aurrekoen aldean. Argazkiei buruz galdetu dizute jada, baina nik galdetu nahi nizun zenolako erabakiak hartzen dituzun historia hau estenan jartzeko, ze uste dut aldaketa bat, nabarmen bat dagoela pertsonaiak erakusterakoan aurreko proposamenen aldean, aurreko filmen proposamen aurrean oso modu ezberdina dagoela. Bai, filma beste formatu batean egin genuen, eta hori benetako luxua izan zen, pagotxa izan zen, aurre kontuari dagokionez gauzak ez dira aldatu, baina argi neukan gauzak horrela egin nahi nituela. Oso modu intimoan egin genuen filma, eta hori lotuta zegoen ere familiarekin, ekoizlean nire lehengusua zen, Kate Kirsten lehengusua, eta izebetako bat izan da gidoia begiratu duena, nire amak jantziak eta begiratu zituen eta abar, baina egia da oso gertu geundela enkarrengandik, eta horrek behartu gintuen gauza batzuei aurre egitera, modu jakin batean. Adibidez, argiaren argiztatzearen aldetik, gauza batzuk alde batera utzi behar izan dituen, kamera bakarra eskuan hartuta, adibidez, baina mugat dauzkazunean, orduan erabaki batzuk hartu behar dituzu, eta horiek onartu egin behar dituzu. Horiek beste erabatera erabili behar dituzu, frustratuta sentitu beharrean. Ez, irtenbideak aurkitu behar dituzu. Beraz, espazioak gidatzen zuen gure kamera lana, espazio oso txikietan egoten ginen, kamerak ezin zuen beste modu batean mugitu, ez zeukan espaziorik, beraz, esan bezala maitasun lan bat izan zen. Txalo, bero bat mesedez, Gia Coppolarentzat eta Pamela Andersonerentzat.